Larunbatean egin zen Tolosaldeko Atariak antolatutako bertso jaialdia. Bertsotan Amets Arzallus, Maialen Lujanbio, Miren Amuriza, Sebastian Lizaso, Jon Maia eta Angel Mari Peñagarikano aritu ziren. Gai jartzaile lanetan berriz Amaia Agirre aritu zen. Bertso saioa ikusteko Leidor aretoa bete egin zen. Gai ezberdinak izan ziren bertsotarako eta bertsozaleek arratsalde ederra pasatzeko aukera izan zuten. Bertaratzerik izan ez zutenek edota bertsoak berriz entzun nahi dituztenek 28 kanalean izango dute aukera jaialdia ikusteko. Bertso jaialdiko bertso guztiak astearte eta asteazkenean izango dira telebistan ikusgai. Asteartean 10:00 jaialdiaren lehen erdia eskainiko da eta asteazkenean ordu berean bigarren erdia. Nahiago nuke berriz albanu, oholtza honetan goza. Askoz gehiago gustatu baitzait mozorro bako Tolosa.